Bueno, jakinda, datozen urteetan, larun bat etxebizitza egingo direla gure herrian, honek beste mailegu hipotekario eskatuko direla suposatzen da. Mailegu hipotekarioak ez dira egunero egiten dena erita finantzero bat. Orduan, eta nire esperientzean aldetikan, jendeak bere burua pixkatatuta ikusten du banku etxera gertuatzen denean eta mailegu eskatzen duenean. Honekin lotuta hainbat hitzaldi prestatu ditut, oraingo honetan mailegu hipotekarioena izanik. Hitzaldiak gertuatzen den jendeak hainbat irizpide jasoko ditu mailegu eskatzeko garaien baliogarriak izan daitezkenak. Esate berako, ze diru kopuru ekiberduen aurreztuta prestamu eskatzeko garaien, adibidez, ze gastu dakarren eragile honek, maileguak izaten dituzten loturak, pixka azaldu ze loturak izatean, mailegu motak, ze fijo misto variable azaldu, zer ezagori dituen bakoitzak, eta beste hainbat aholku, kontuan hartu beharreko aholkuak. Izan beharra dago, prestamu bakoitzak eta pertsona bakoitzak mundu badela, eta horratikan, azken finean, kasu bakoitzak zertu behar dela, eta nire laguntza eskuara ere izan dutela horretarako. Enpresaritza ikasketak burutu ondoren, finantza eta kontabiletan mastere bat egin nuen. Mastera bukatu ondoren, banku etxe baten hasi nintzen lanean, eta banku etxeen lanean hasi nintzen, ari nintzen bitartean, ikasteko gogoa urriñan sentitu nuen, eta hainbat agiri lortu ditut bitartean, ez duen nintzen bitartean. Horietako batzuk, finantza aukura nintzen goi mailako agiri bat lortu nuen, horren urtarrilean fiskalitatean master bat amaitu dut, eta nire helburua da urte bukarako Europa mailan dagoen finantza aholkularitza agiri gorena lortzea. Gipuzko mailan 8 pertsona bakarrik daude agiri horrekin, eta nire asmoa da 9. izatea.